Aitor Moreno, Julen Baloztena, Pere Ibartz, Urko Landa eta Andoni Irazoki. Bost mutil hauek da lehenengo urtia arrauna egiten dutena klubea, eta azkengo mutil hau da agoitzen lehengusua Lesakorka Sánchez eta Julen Iridoi. Aritz Ugartemendia lehenengo urtia da eta Tolosatik dator gurekin arrauna egitera, eta Jon Malasetxabarria eta Peru Robles Lekeitiotik datozte, Peñota Munarriz eta Patxi Arburua, bigarren urtia behontzian arraunea, eta klubeko jendea etorkizun haundikoa. Urtzi Etxaben, Alexander Eizagirre eta Urko Bilbao. Behontziko bizkarrezurra dire. Patroia Iker de la Linde, etorkizuneko mutila, eta entrenatzaile berria daukagu. Asier Puertas. Negua ez da erresa izan, lehen urten zeudunetatik sei gutxi zuen, oso garrantzitsuz ganak, eta kosta zaigu osatzia, negua nolala indeu, eta azkenengo momentun etorri dira 2 mutil, eta hoiekin osatu dugu. Eta oso garrantzitsua, osatzia, atzetik datozenak arrauniteko aukera eukitzia, eta herrin bertan gaina oso garrantzitsua da. Horregatikan oso animatuta gaude, eta estropaz estropa, eta gozatzeko eta ikasteko. Tuko dugu nesken ontziekin. Klubarentzat oso garrantzitsua da berriro nesken ontzia uretan egatia. Jone Amunarriz, Ane Diaz eta Ane Marcos. Hirurok bilatzen nahi dira azte bukara honetan, baino lazen. Ainara Palenzuela, Ane Bayo, Elena Ceballos eta Natalia Díaz. Intza Fernández, Carolina García, Irache Hernández, ez dirudi, azkengo hirurak igo direnak klubeko neskak die. Orain igoko dire, Miren Idarreta, Jasone Michelena, Itziar Rezola eta Ziortza Salaberria. Urtzula Esuarek, Cristina Tatul, Nora Zúñiga eta Nerea Itxaso. Olaia Barriuso, Nerea López eta Garasi Eskerro. Patroia Esti Gezala eta entrenatzaileak dire Iker Cortés, Iker gaur ezin du etorri, eta Joserra Jarzabal, eta Joserra ere bainola zen dago. Txalo handi bat beraientzat. Azkengo taldearekin hasiko gera, ahontzia, Gorka Egiazu eta Melchor Amunarri. Javier Velasco, Mesedes Igor, Galder Esponda, orain igoko direnak ja 5 urte daramatea ahontzian, Inigo Zagarzazu, Beñat Egiazu eta Iker Marizkurrena. Endika López, 2. urtea gurekin arraunin, Urko Redondo, 3. urtea gurekin, Oriotarra, Ale Zurabe, 4. urtea gurekin, Usurbildarra, Xabi Etxebeste Donostiarra da eta 5. urtea gurekin arraunian, eta Jon Lizarralde, 6. urtea gurekin arraunian, Tolosakua, Iñaki González, Ondarribikua, Arrobikua, Manes Aldai, baitare hemengua, eta Lesakako mutila, Agoitz Irazoki. Agoitzereia, ez dakigu noiz etorri zen urte asko. Inigo Bertiz, eta Gonzalo Carrion, txalo. Patroia Joseba Munarriz, eta entrenoatzailea 17. denboraldian Mikel Orbañanos.
Bueno, lehenik gabon denoi, eskerrik asko etortzeagatik gutzako garrantzitsua horren beste jende gaur elkartzi hemen, eta, bueno, negu aldetik nahiko ondo ibilikia, entrenatzen, egile esan, aurten behintzat gogo berezi bat, ilusio berezi bat ikustet, kuadrilla honetan, eta dudik gabe saiatuko gea aurten ere, alik eta mailik onena ematen. Egile esan azkenengo urteko sonak izan ditugu, eta ez da erreixa izango askotan, zure maila pixkat bera etortze baldin magare, ohitu behalako maila hon bat ematen urtero, ez? Baina badek gitarraunari beak barrun ilusio handia eta gogo handia dutela, eta seguru maila txukun bat emango deula, eta aurkari gogor bat izango gala zein treniruentzako. Pixka recuerdo bat, hori, bainolasen daudenei, han ere neskata mutil juvenilak ditugu, fuerte lanean, eta hurrengo ere Sevillara kadeteak eta infantila jungo dire, dena erraxa ematen du, baina, jende asko lanean, jende asko baratonara, eta herri guztiari eskerrak eman, eta laguntza eskatu, mutila eta neskauei batxalo egiteko eta apoiatzeko, besterik ez. Bueno, eta ekitaldia bukatzeko, orain udalaren iritzia. Uste dut honek adierazten duela herrian nola zaudeten txertatuta, ze lotura dagoen. Eta alde horretatik badakigu zaila dela bakotxak, hiru traineroietatik, bakotxak bere helburua duela, esaten ari zarete eta hori egila da, ez da erresa, normaltzat jotzen dugu, baina ez da erresa, eta bereziki nire asko posten naiz, eta uste dut udaletxearen izenean, herrian izenean, emakumen trainero izatiarekin, aurten ere, jakinta, evoluzio bat izango dela, jakinta bide luzexagoa izango dela, baina horretan denen laguntza eta zuek ere goguan izan, hondarbilan izena hor zeharren ematen denean, zuek lehenengoak. Eta beste guztiak ere bai. Beraz, alde horretatik, udalaren izenean, herriaren izenean, eskerrik asko, eta noski hemen zaudeten guztiak eri. Eta noski, holakotan esango dugunez, hau Ponjerbi!